hori, ziztu bizi hori, ez dugu ikusiko, baina esan beharra gure izakin mozten jakin, egin beharra hori jakin, eta hori ikusiko dituzen denborak ezin da bat ere erresak izaten. Zaintasuna asko zautiagoa du, zaintasuna akaziarekin, puntarekin zauria egin dezaiote garbiari, eta baita ere, sortzen bada, mozterako orduan, larruaren moztu dezaketela oso polik egin beharreko lana oso txukun, eta hortara hiruak moztuko dituzte, eta denborako bat beharko dute. Aipatuko dugu ere, goizean kontzaren ondako, akazizko txapelketan mozteko bi aukera daudela, edo bi modalitate ikusi ditugula, aldi berean lehiatzen batzuk. Horrein mozeko zuen, argi hartzeko postura de manera horrekin, eta beste batzuk sokak lotuta. Bi aukera betuzi ditugu, nahiz eta finalean, sokarekin lotutako argirik ez dugu ikusi. Modu agerikoan gatu zen dugu, asko erkatzen dara batela.